Egunon eta ongi etorriak guztiok legebiltzarrera. Gai zerrendako puntu bakarra, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria hautatzea. Erreglamenduko 165.3 artikuluaren arabera, lehen idazkariak du hitza legebiltzarrean ordezkaritza duten talde politikoek proposatutako lehendakari gaien izenak irakurtzeko. EH Bildu taldeko bozeramaileak aurkeztuta Iriarte Okiñena Maialen. Eta Eusko Abertzaleak taldeko bozeramaileak aurkeztuta Urkullu Renteria Iñigo. 165.3 artikulu horri jarraituz, hautagaiek hitza egingo dute. Sostenguen kopuruaren arabera, txikienetik hasi eta handieraraino. Iriarte Okiñena lehendakari gaiak du hitza 90 minutuz gehienez. Zurea da hitza, Iriarte andrea. Parlamentuko lehendakari andrea, legebiltzarkideok, jardunean dagoen gobernuaren kideok, eta gaur ona etorri zeraten, eta nire hautagaitza babestera etorri zeraten Euskal Herriko alkate ezberdinak, presoen senitartekoak eta Euskal Herria Bilduko ordezkariak, egun on guztioi eta mila esker gaur hemen izateagatik. Ekintzarako garaia da. Ekinez egiteko garaia, paralisia albo batera utzi eta mugitzeko garaia. Improvisazioari uko egin eta etorkizuna jorratzen hasteko garaia. Erosotasunetik irten eta arriskuak hartzeko garaia. Asko dagoelako jokoan eta datozen hilabeteetan ere asko egongo delako jokoan. Euskal Herriak, parlamentu honek ordezkatzen duen gure herriaren zati honek, ezin du nora ezean jarraitu. Neurriak hartzeko unea da aitzakiarik gabe. Begirada bikoitzaz, une honetan premiaz erantzuna behar duten gaiei irtenbidea azkar emateko, krisi sanitario-ekonomiko eta psikosozialak mai gainean premiaz jarri dizkigun arazo hoiei irteera emateko, eta herri gisara datozen urteetan egin beharreko aldaketa estrategikoak aztertzeko, eztabaidatzeko eta erabakitzeko. 1569 pertsona hil dira azken 6 hilabeteotan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan koronavirusak jota. Milaka eta milaka egon dira ospitaletan eta gaur bertan 100 lagun daude oraindik ere. Elkartasuna eta babesa erakutsi nahi nieke lehen une honetatik guztiei, batez ere familiako pertsona bat edo lagun bat galdu duten pertsona guztiei. Koronavirusak ispiluaren aurrean jarri gaitu. Gizarte moduan ditugun ahuleziak agerian utzi dizkigu, azkartu egin ditu, baina indarguneak ere zeintzuk diran erakutsi digu. Eta argi utzi du, derrigorrezkoa dela politika egiteko modu berri bat, gobernantza modu berri bat. Krisiak agerian utzi du, zerbitzu publiko indartsuen beharra. Ez dira izan arlo pribatua, osasuna, zaintza, hezkuntza bezalako oinarrizko zerbitzu publikoen gurdiari tira diotena. Pribatizazioak eta eredu neoliberalaren beste hainbat paradigma goitik behera etorri dira zentzu horretan. Krisiak agerian utzi du gure herriaren martxa, baita martxa ekonomikoa ere, gaizki ordaindutako eta modu prekarioan lanean ari diren gizon emakumeen bizkar dagoela. Nekazari, arrantzale, baserritar, banatzaile, supermerkatutako langile, txofer, irakasle, erizain, medikuak izan dira, herri hau bizirik mantendu dutenak, ez administrazio kontseilutan esertzen den inor. Eta irakaspen horrek uste dut luzarorako ondorioak izango dituela. Krisiak agerian utzi du honekin batera emakumeon indarra. Osasungintzan, virusari lehen lerroan aurre egin diotenen artean, gehiengoa emakumeak dira. Eta berdin hezkuntzan ere izan irakasle, garbitzaile, zelari edo erizain. Eta zer esanik ez, zaharren egoitzetan lanean ari direnen artean. Eta emakumeak izan dira alaber, etxean norbait gaixotu denean, haren ardura zuzena hartu dutenak kasu gehienetan. Eta hori horrela izanik, gaur egun oraindik hemen berdintasunaren kontrako eraso eta oztopo ugarik dekin jarraitzen dugu. Heldu da horiei guztiei
amaitzeko eta amaiera jartzeko unea behingoz, orain heldu da. Izan ere, krisi honek agerian utzi du emakumeok pairatzen dugun era guztietako biolentzia, etengabeko biolentzia estrukturala, jendarte honek sufritzen duen beste pandemia bat. Koronavirusan krisiak gainera gure lehentasunak berraztertu eta berrezartzeko aukera eman digu. Familia, etxekoak, lagunak, maitasuna, zoriontasuna, hitz importanteak bihurtu dira. Ikasi dugu, kapitalismo globalak bultzatutako eredutik urruntzea posible dela. Gutxiago kontsumituta, energia gutxiago gastatuta ere aurrera egin dezakegula. Eta pertsona bezala eta herri bezala, balio argirik ez duten gastuetan xautzen dugun dirutza behar bada hobe genukeela zientzian eta teknologian gastatu, edo hartara bideratu, edo hezkuntzara, edo ikerketara. Guk atzera pausu bat ematea nahikoa izan da, naturak bi aurrera eman ditzan. Gaz isurketa txikiagoak, espazio berreskuratuak, orain arteko eredua aldatzeko behar hau, zalantzarik gabe, debate publikoaren erdian zegoen, baina orain askoz ere indarra handiagoz dago debate publikoaren erdian. Eta krisiak agerian utzi duen beste gauza bat da, elkarlanaren, kooperazioaren eta auzolanaren eta burujabetzaren garrantzia. Toki batzuetan argi ikusi da, emaitza bikainak eman dituelako, eranik gogoratu nahi nuke zentzu horretan Euskal Herria Bildu gobernuan dagoen hainbat udaletan ikusi duguna, baina beste kasu batzuetan argi ikusi da oinarrizko balore horiei uko egiteak zein ondorio dakartzan. Horiek izango dira, datozen urteetako politikagintzaren ardatz nagusiak eta horiei heldu behar diegu premiaz. Edukiei eta formei, zer egin eta nola egin. Nere ustez, elkarrekin baitoaz biak. Eta ideia hau bereziki azpimarratu nahi dut, elkarlan eta kooperaziotik bakarrik lortuko dugulako eduki sendoak erdiestea. Ez inposiziorik, ez adesioa aukera bakartzat ematetik, ez eragile sozialak etsaitzat hartuz, herritar talde antolatuak albo batera utziz, ez gobernua herritarren gainetik dagoela pentsatuz. Horregatik transizio bat proposatzen dut. Transizio bat, eta transizio honetan Euskal Herria Bilduk izan nahi du herri honetako emakume eta gizonentzako heldulekua. Guk eskua luzatu dugu eta milaka herritarrek esku horri heldu diote. Frente a esto es lo que hay, tenemos la certeza de que cada vez hay más gente que no se resigna y que está dispuesta a cambiar. A cambiar porque nuestro futuro y el futuro de nuestras hijas e hijos depende de ese cambio, porque sabemos que hay aspectos en los que ya vamos demasiado tarde. Por eso proponemos una transición feminista, ecológica, avanzada en lo social, basada en un sistema público reforzado, una transición en la que pongamos las vidas de las personas en el centro, los cuidados en el centro, herritarrak zaintzeko eta babesteko trantsizioa, elkar zaintzen duen eta babesten duen komunitate baterako. Konfinamendu egunetan, Angela Davis ekintzaile feminista eta Naomi Klein idazle eta ekintzaileak izandako elkarrizketa bat ikusteko aukera izan dut. Eta normaltasun berriaz, behin eta berriro aipatzen den normaltasun berri horretaz gogoeta egiten zuten. Kleinek dio, batzuk normaltasunaz hitz egiten dutela, baina normaltasuna krisia zela. Zaurgarrienak, emakumeak, langileak ordaindutako krisia. Eta Davisek ari horri tiraka dio, horregatik nahita ez erantzunak feminista izan beharko duela, krisiaren lehen lerroan emakumeak daudelako. Agian pentsatuko du norbaitek hemen ez dela onelakorik gertatzen edo egoera horietatik urrun gaudela. Jule Goikoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea buru emakunderentzat egindako Euskal Autonomia Erkidegoko demokrazia patriarkala lanean oso argi ikusiko duzu emaitzetan, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ere emakumeen ongizatearen adierazle guztiak begiratu ezkero, guztiak denak behera egiten dutela. Jendartea eta bere egituretan nagusi dela patriarkatua. Premiazkoa da beraz, eta azpimarratu nahi dut trantsizio feminista. Eta premiazkoa da trantsizio bat zientzia, kultura eta hizkuntza 21. mendera ekartzeko ere, pizkunde berri bat kulturalki. Trantsizio bat herri honetako gazteak,
prekarietatea eta krisiaren atzetik baino ezagutu ez dutenak bizitza proiektu duinak egin ahal izan ditzaten. Herri honek behar duen aitzindaritzan protagonista nagusiak izateko. Transizio bat zor diegulako herentzia hori datozenei. Zor diegulako herentzia hori orain jaiotzen ari direnei eta zor diegulako herentzia hori hemendik aurrera jaioko direnei. Badakigu bidea ez dela erraza izango, badakigun bezala herri honek oso garai zailetan jarri duela bere inteligentzia kolektiboa, bere indarra eta bere konpromisoa egoerak aldatzeko. Eta aldatu ditu, eta eraiki du, eta asmatu du, eta altxatu da, eta aurrera egin du. Nik herri honi esan nahi diot, herri honetako proiektu handiak aurrera atera diren bakoitzean bezala, herritarren implikazioa, euren hitza eta euren erabakia, ekintza bihurtzea ezinbestekoa dela. Horregatik, herri akordioak aldarrikatzen ditugunean, herritarrak erabaki horien erdian jartzea beharrezkoa dela pentsatzen dugu. Ezin du honek izan lau urtez behin galdetu eta botere eremu batzuk osatzeko bide bat. Bestela azken hauteskundeetan ikusi dugun bezala ikusiko dugu gero eta desatxekimendua handiagoa dagoela herritarren artetik horrek izan ditzakeen ondorio lazgarriekin. Herri akordioak herritarrei erantzunak emateko dira. Herritarrak erdigunean jarriz, herritarrak babesteko dira. Herri akordioak dira onaino ekarri gaituzten politika publikoak norabidez aldatzeko. Nik eta guk aldaketa hori lideratu nahi dugu. Berriz egingo dut azken hilabeteotan, behin eta berriro egin dudan galdera. Ikasi aldugu zerbait azkeneko krisitik. Guretzat ez dago herri akordiorik herritarrak bazterrean utziko badira. Behar gehiena dutenak ahaztuko badira. Krisi hau ere betikoek ordainduko badute. Krisi hau ere herritarren bizkar egongo balin bada eta eliteen mesedetan gaindituko balin bada. Jendea babesteko, jendeak bizitza proiektu duinak egiteko, gu eta gure ondorengoak planeta bizigarri batean bizitzeko, emakumeak pairatzen dugun bortxazko pandemiari aurre egiteko, munduko 11 mediterraneotan hiltzen direnen aurrean beste alde batera ez begiratzeko transizio bat behar dugu. Eskubide guztiak, pertsona guztientzat izan daitezen, benetako elkarbizitza bat lortuko balin badugu, aldaketa beharrezkoa da. Eta hauxe da proposatzen dugun transizio horretarako zorua, justizia sozialerako oinarria. Eta horregatik guztiagatik ezinbestekoa da, herri honek bere etorkizuna erabakitzeko tresna guztiak izatea. Sarritan entzun dut azken egunotan, herri honetako proiektu politikoa, proiektu nazionala, eztabaidara ekartzeko unea ez dela hau. Baina nik esango dut orain inoiz baino gehiago dela eztabaida hori politikaren erdira ekartzeko unea. Azaldu ditudan erronka horiek, galdera horiei, herritarrek dituzten beharrei erantzuna emateko baliabide guztiak behar ditugulako, herritarren hitza eta erabakia errespetatuz. Proponemos una transición para un cambio de rumbo, porque si seguimos haciendo lo mismo, nunca el resultado podrá ser diferente. Nunca podremos responder a la gente como se merece. Hablemos, por tanto, de lo que nos preocupa. Somos madres, padres, cuidadoras, tenemos amigas en los institutos, ikastolas, escuelas, a nuestro hijo le han hecho un PCR dando negativo, tenemos amigos que han fallecido por el coronavirus, tenemos compañeros en ERTES, tenemos hijos con trabajos precarios, con no precarios, en paro. Miles de personas asistimos angustiadas hoy a las horas previas del comienzo del curso escolar. Maestras, profesores, maestros, padres, madres, chavales, chavalas, chicos y chicas que afrontan con temor un curso lleno de dificultades. Hezkuntza ez da hitz soil bat, hezkuntza ez da eduki kurrikular huts bat, hezkuntza da herri honen eta gizarte honen ardatz eta etorkizuna. Hezkuntzak izan behar du genero, klase eta hizkuntza eta arrakalak ezabatzeko eta alde batera uzteko balio behar duen tresna. Hezkuntza da aukera berdintasuna bermatu behar duena, herritarren ongizatearen oinarria izan behar duena. Eta hezkuntza izan da zoritxarrez, krisi honetan administrazioak modu zabarretatak traketzean kudeatu duen arloa, aukera galdu bat. Maskarak, gel hidroalkolikoak, ura, xaboia, derrigorrezkoak dira. Baina derrigorrezkoa da aldi berean geletako ratioak jeistea, alden neurrian
guztiak, eskola guztiak eta eskola atara joaten diren guztiak denbora gehienean aire librean egotea, protokolo argiak izatea infekzio kasuak gertatzen direnerako, eta horiek bezain importante edo importanteago egoera honek guztiak gure aur eta gazteengan izango duen inpaktua kontuan hartzea. Kurrikulumak adaptatzea benetan garrantzizkoa eta hain garrantzizkoak ez diruditen edukiak banatzen jakiteko. Zaintzarako hezkuntza oinarri eta ikaslearen behar afektiboak erdigunean jarriz. Langileen osasuna ez fisikoa bakarrik zaintzeko planak prestatzea. Eta batez ere aukera galdu bat izan da gauzak egiteko beste modu bat erakusteko, lan kooperatiboa bultzatu, akordioak lortu eta inposaketatik urruntzeko, zentroen benetako autonomia sustatuz, udalekin kolaboratuz, eragilekin lankidetzan arituz, akompainatuz, eskuartean dugun kurtso aserau. Será, como decía, responsabilidad directa de la administración que el suministro de máscaras y demás material no falle, pero para el resto de cuestiones es urgente tomar decisiones sobre el número máximo de alumnos por aula. No podemos desaconsejar reuniones de más de 10 personas en casa y juntar a más de 20 en un aula. Hay que bajar los ratios a 15, lo que requerirá contratar más personal para conseguir ese objetivo. Vamos a ponernos a adaptar los contenidos curriculares de verdad. Vamos a cuidar también la salud de las y los profesionales y el alumnado de manera integral. Y todo ello debemos hacerlo desde el acuerdo, desde la cooperación, dando la palabra a profesores, profesoras, trabajadoras, sindicatos, ayuntamientos, madres, padres y al alumnado. Demostremos que creemos en los valores que inspiran a nuestro sistema educativo y pongámonos manos a la obra también para ir construyendo las bases de la educación del futuro. Azken hamarkadako murrizketa ekonomikoek, hezkuntza sail ezberdinek erakutsitako utzikeriak eta Espainiarekiko menpokotasunak gure hezkuntza sistema blokeora kondenatu dute. Euskal Herria Bilduk hezkuntza sistema publiko burujabe baten aldeko apustua egiten du, unibertsala, laikoa, euskalduna, eleaniztuna eta inor atzean utziko ez duena, inklusiboa eta konpentsatzailea. Euskal kurrikulunean oinarritua, pedagogia feminista erabiltzen duena, zentroen autonomian sinisten duena, udal eta tokiko erakundeen parte hartze zuzena duena. Eta legealdi honen zeregina izan behar du eduki hauek aintzat hartuko dituen trantsizio horretarako Euskal Hezkuntza lege berri bat onartzea, agente guztien arteko prozesu parte hartzaile garden eta demokratiko baten emaitza gisara, lege bihurtuko den benetako herri akordio bat. Hezkuntzak lan munduarekin izan beharreko lotura ere sakon aztertu behar dugu. Lanbide heziketak eta unibertsitateak berak, baina lan munduan sartzeko aukerak bermatu behar diren modu berean, hizkuntza sistemak ezin du izan eskulan merke eta kualifikatua sortzeko hornidura sistema huts bat. Hezkuntza hori baino gehiago delako. Hezkuntzarekin batera etorriko da ekonomiaren eta herriaren garapena, baina baita sormen kulturala ere. Hezkuntzaren eskutik etorriko da ikerketarako gina, hezkuntzaren eskutik etorriko da gauzak berritzeko joera. Mundu osoan erreferente izango den hezkuntza sistema bat izatea nahi dugu, herri jakintsu bat nahi eta behar dugulako, euskalduna eta eleanitza, mundua gurera ekarri eta geurea mundura zabaltzeko aukera emango diguna, jakinduria sustatuko duena. Herri honek badu horretarako talentua eta orain borondatea beharra. Hezkuntza euskalduna eta eleanitza aipatu ditut eta aipamen berezi bat egin nahi nuke euskarak ere pandemian izan duen galerari dagokionez. Herritar askoren euskara arnasgune bakarra eskola delako, eta honen aurrean neurriak hartu behar dira gure hizkuntzak dituen erronkak zehatz diagnostikatzeko eta irtenbideak ematera eraman behar gaitu. Herri osasuntsu bat behar dugu. Euskal osasun sistemaren ahuldade eta indarguneak agerian utzi ditu koronavirusak. Zalantzarik ez, Osakidetzako profesionalak izan dira indargune nagusia, eta uste dut aurtengo udan egiten ari diren lanak udaberrian egindakoak bezala txalo zaparrada maila bera berezi duela. Aulezietan urtetako atzerakada eta murrizketak agerian geratu dira.
Euskal Autonomia Erkidegoan gastu sanitario publikoak atzera egin du azken urteetan 2018ko azken datuak barne produktu gordinaren 105,3%-an jartzen gaitu. Ese porcentaje del 5,3% en gasto sanitario público no solo está por debajo de la media europea, sino que ha retrocedido desde el máximo del 6,3 que tuvimos en 2009. Y eso que es fruto de las prioridades que han establecido los últimos gobiernos aquí tiene un coste, sufre la salud de la gente. Egoera hori hasera-haseratik irauli beharra dago, eta helburuak izan behar du 4 urte barru gure osasun gastua Europako bataz bestekoaren pare edo gertu egotea lehentasunak ondo ezarriz. Eta horietako bat da osasun publikoa. La salud pública no solamente es el conjunto de instrumentos que deben permitirnos hacer frente a crisis como la del coronavirus. La salud pública es la salud comunitaria, un aspecto que las últimas administraciones han relegado en el cajón de los trastos olvidados. La salud pública es la que garantiza que comemos alimentos sanos, la que permite estudiar cuáles son los problemas de salud que más inciden, la que hace seguimiento de las epidemias, las que nos va enseñando cuál es la mejor estrategia como sociedad para hacer frente a los problemas. La misma salud pública que durante esta crisis ha estado absolutamente desbordada por una carencia de medios estructurales. En atención primaria, en los centros de salud, en 2009 estábamos gastando algo más de 540 millones de euros y en 2018 no llegamos a 530 millones. Y esto no son porcentajes, son números absolutos. Números que nos permiten explicarnos mejor por qué lleva años desbordada y ahora al borde del colapso la atención primaria. Es necesario, por ello, el refuerzo de plantilla contratando ahora mismo, al menos 300 profesionales. Estas cifras, que se resumen en ese 5,3% del PIB con un descenso continuo en los últimos 8 años, creo que nos tienen que hacer reflexionar. Hauek dira, Osakidetzaren egoera esplikatzen duten zenbakiak, eta horiek jakinda, hobeto ulertzen da, koronavirusak gurean izan duen eragina. Osasun gastua handitzearekin batera aipatu dudan bezala, derrigorrezkoa da, Osakidetzak bizi duen prekarizazio eta temporalitate tasa 140%-aren inguruan dagoena modu urgentean jaistea. Ope zabal eta garden bat deituz berehala. Ospitaletako arreta eta lehen mailako arretaren artean gastu globala berrantolatzea lehen maila indartuz. Osasun mentalari hasera-haseratik arreta jarriz. Itxaron zerrendak modu gardenean kudeatuz. Privatizazio orori uko eginez. Onkologikoa eta Tolosaldeko ospitalerako erakunde sanitario integratu bat osatzea publifikatzeko. Beharrezko izango da, halaber, emergentzien egitura hobetzea beste hainbat neurriren artean. Egiturazko neurriak hartzea hitz batean eta ez orain arteko administrazioek egin duten moduan han eta hemen partxeak jartzea. Horrekin batera, osasun publikoaren euskal legea onartu beharra dago. Arlo honetako eskumen guztiak hemengo erakundeen esku utziz, hasi udaletatik eta Eusko Jaurlaritzaraino, osasun kontuetan ere nahita nahiezkoa dugulako burujabetza. Beste horren beste, esan dezakegu zaintzaren inguruan ere. Behin eta berriro errepikatuko dut, azken asteotan errepikatu dudan bezala, eta berriro esango dut gaur. Nien nago prest, eta gure taldea ez dago prest, adineko jendearen egoitzetan 100 lagun hiltzen ikustea gauza naturala dela onartzeko. Ez gaude horretarako prest. Baina 6 hilabete pasa ondoren, ez da sakoneko neurririk hartu egoerari buelta emateko. Behar beharrezkoa da, administrazioak egoitza horiek guztiak interbenitzea eta bertan bizi direnei ahalik eta bizitza baldintza onenak eskaintzea. Horrek esan nahi du gutxienez, egunean 2 orduko arreta zuzena izan behar duela pertsona bakoitzak. Eta horrek esan nahi du, nahiko langile izan behar direla egoitzetan. Eta horrek esan nahi du, langile horiek soldata baldintza duinak izan behar dituztela. Egoitzetan bizi direnak ez ezik, beste milaka pertsonaren zaurgarritasuna ere agerian geratu da. Eta uste dugu, iritsi dela ordua zaintzan eta oroar zerbitzu sozialetan ordena jartzekoa. Ez gara karitateaz ari, ez gara bakoitzak alduena alduen moduan egiteaz ari. Eskubideez ari gara.
herri aurreratu batek, herri justu batek, herri duin batek eskaini beharreko zerbitzua ari gara. Denok beharko dugu gure bizitzaren une batean zainduak izan. Denoi gertadaki guke egoera larrian utzi gaitzakeen gora berareen bat. Noi gertadaki guke sortzetik bertatik, jaiotzetik bertatik zaintza behar duen pertsonaren bat gure inguruan izatea. Eta une honetan erakutsi behar da, une horretan erakutsi behar du herri honek badituela erantzunak eta badituela gaitasunak erantzun horiek emateko. Zerbitzu publiko eta eskubide gisa beraz zaintza berrantolatu beharrean gaude eta horretarako beharrezkoa da Euskal Zerbitzu Sozialen erakunde publikoa sortzea, gizartekintza deitu diogu guk. Bere gain eta bere barne hartuko dituena udal eta diputazioekin behar den koordinazio guztiaz, eskubideen aitorpena eta zerbitzuen kudeaketa integrala. El actual caos de los servicios sociales con la ciudadanía desorientada sin saber a qué ventanilla tiene que acudir para cada cosa, con notables diferencias según el territorio en el que vivimos, debe terminar y debemos elevar los servicios sociales a un servicio público esencial propio de un país moderno y avanzado. Zaintzarekin batera gainera eskubide gisa aitortu beharra dago pertsona bakoitzaren autonomia materiala erabateko integrazioan. Berehala aztertuko dut ekonomiaren eta lan munduaren inguruko ikuspegia, baina zoritxarrez gaur egun lana izateak ez du bermatzen pertsona batek bere bizitza proiektua aurrera eraman ahal izatea. Gure artean gutxienez 1.000 pertsona baino gehiago pobreak dira enplegu bat izan arren, lan merkatuan dagoen egiturazko prekarizazioaren ondorioz. Pertsonen babesak, beraz, ezin du enpleguaren inguruan biratu, ez horren inguruan bakarrik behintzat. Gainera gobernuaren azken datuen arabera, 324.000 pertsona bazterketa egoeran daude Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, orain 5 urte baino 319.000 pertsona gehiago. Oro har, pobreziaren inguruko datuak eta euren bilakaera oso kezkagarriak dira, eta azken urteetan datu horiek igo egin dira etengabe. Pertsona horiek guztiek eta pandemiaren kolpe gogorra jaso duten pertsona berriek, esan nahi dute talde horretara sartu diren berriek, behar dute babesa. Eta horretarako diru sarrerak bermatzeko errentaren legea aldatu egin behar da. Baina aldatu behar da norabide egokian, murrizketak ekidinez, azken urteetan egindako murrizketak ezabatuz, eskubideak zabalduz, pertsona gehiago babesteko. Pertsona gehiago babesteko. Eta haurtzaroari ere begiratu nahi nioke, egoera lazgarri honetan, askotan aurrak izaten direlako inpakturik handiena jasotzen dutenak. Eta horregatik egoera horri aurre egiteko 23 urtetik beherako entzat 120 euroko oinarrizko errenta unibertsal bat ezartzea beharrezkoa dela uste dugu hainbat aurren aldeko erakundek dioten bezala. En definitiva, contar con servicios públicos sólidos, bien equipados, que trabajan cada día en favor de la ciudadanía, que innovan, debe ser una de las señas de identidad de este pueblo. Con trabajadores y trabajadoras que se sientan orgullosos del servicio público en el que trabajan, con trabajadores y trabajadoras que se sientan bien pagados en el servicio público en el que trabajan. Porque la educación pública o Osakidetza o la televisión pública no son y no pueden ser patrimonio de ningún gobierno, son patrimonio de toda la sociedad. Horiek nahi ta nahi ez, sendo mantendu behar ditugun zerbitzu publikoak herri honek zutik eustea nahi balin badugu. Eta hori, eusteko derrigorrezkoa izango dugu finantziazio iturri nahikoak lortzea. Horrek esan nahi du, ekonomia osasuntzu bat behar dugula. Enplegua bereziki zainduko duena, eta orain aletuko dudan moduan, iruditzen zait heldu dela unea eredu ekonomiko berri batera jauzia egitekoa. Ekonomia eta enpleguaren babesa dira une honetan gure ardura nagusienetakoak. Datuak gordinak dira oso. Evoluzioa ikusi beharko da, baina Euskal Autonomia Erkidegoaren barne produktu gordina 120 baino gehiago erori da Eustaten hasierako datuak kontuan izanda. Gizarte segurantzaren afiliazio datuek diote, martxo hasieratik erditik, krisia hasi zenetik, abuztuko azken egunera arte, ia 18.000 afiliatu gutxiago daudela. Araba Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunek esan dute zerga bilketan zulua 120 dela. Beraz, datuak gordinak eta larriak.
Presazkoa da talka neurriak hartzea batetik eta oinarri sendoagoak izango dituen etorkizun bat jorratzen hastea bestetik, benetako trantsizio ekonomiko bati ekinez. Ekonomia berdeagoa, jasangarriagoa, zientzia eta teknologian oinarritutakoa, digitalizazioan oinarritutakoa, eta arlo honetan ere heldu da 21. mendera jauzi egiteko unea ere. Pandemiaren kontestuan osasuna eta ekonomia horrez aurre jarri nahi izan zaizkigu, baina dikotomia faltsua da. Cuanto más eficientes han sido los países en combatir el coronavirus, menos dañada ha resultado su economía. Y dentro de esa eficiencia, sin lugar a dudas, se incluye el sostenimiento por el tiempo necesario de las medidas restrictivas, eludiendo la errónea tentación de levantar de forma prematura y en nombre de la economía las medidas de protección colectiva. Tentación que en algunos casos han caído algunos países y que nos lleva a un deterioro en la salud y también en la economía. Y a los hechos me remito, el mejor ejemplo lo vemos en el Reino Unido o en España, pero lamentablemente también aquí en Euskal Herria, donde salimos mal parados, tanto desde el punto de vista sanitario como económico. Ya estábamos a la cola de Europa en datos de paro en general, no digamos ya en los referidos al paro juvenil, en que doblábamos la media europea, y los de brecha salarial entre hombres y mujeres, que se acerca al 25%. Datu kuantitatiboak onak ez eta zer esanik ez kualitatiboak. Behin-behinekotasun tasa altuak, ziurgabetasuna, soldaten devaluazioa, borondatekoak ez diren partzialitatea, prekarietatea, egiturazko bilakatu dira gurean. Eta testu inguru honetan eta bizi dugun egoeraren larritasunaren aurrean, enplegu publikoetan orain arte eman diren inertziak gainditu eta politika publiko esanguratsuen bidez lidergo eta ekimena berreskuratzea premiazkoa da. Estrategia nazional bat behar du gure herriak, enplegua eta langileak babesteko, herri hau jasangarriagoa den norabide batean kokatzeko, kalitatezko enplegua sustatu eta ingurumen inpaktua murrizten duen jardun ekonomikoa bultzatzeko. Hitz batean esanda, kalitatezko enpleguaren aldeko herri itun bat behar du. Alderri politiko, sindikatu guztiak, enpresari, merkatari, autonomo elkarteak, kooperatibak eta oroar ekonomia sozialeko eragileen arteko akordio zabal bat euskal marko batean kokatuta. Zentzu horretan ez da onargarria egungo elkarrizketa mailaren eredua mantentzea, ez delako demokratikoa erabakiak hartzeko aldeen ordezkaritza mailaren errespetuan oinarritzen ez delako. Eta ez da onartezina edo onartezina da lehendakariak eta gobernuak herri honetako sindikatu nagusiekin harremanak hautsita izatea eta are gehiago posizio horretan tematzea. Premiazkoa da beraz gure ustez aldaketak egitea eta ordezkaritza demokratikoan oinarritutako elkarrizketa eredu berria abian jartzea. Ekimen publiko horren helburu nagusia kalitatezko enplegua sustatzea izan behar du ezinbestekoan, hau da bazterkeria eta bereizkeriarik gabe, lan baldintza bidezko eta egokietan oinarritzen den enplegua. Norberaren eta familiaren arteko segurtasun bitala bermatzen duena, garapen pertsonalerako aukerak eskaintzen dituena, langileen parte hartzea sustatu eta bermatzen duena, aberastasunaren banaketa justu eta ekitatibo bat aldabidatzen duena, ingurumen inpaktua murrizten duena eta trantsizio ekologikoan kokatzen dena, oreka produktibo eta erreproduktibo berriak sustatzen dituena. Finean, langileei beren bizitzaren kontrola berreskuratzea ahalbidetu, desberdintasun sozialak murriztu, edatuta dagoen egiturazko prekarietateari erantzun irmoa eskaini eta etorkizun jasangarri baterako aukerak eskaintzen dituen enplegua izan behar da helburutzat duguna. Bide horretan, politika publikoen bitartez Euskal Autonomia Erkidegoan bestelako ekonomia baten alde urratsak egitea ere ezinbestekoa gertatzen da. Lankidetzan oinarritutako ekonomia kolektiboa eta kapitalari izara instrumentala aitortzen diona, non helburua jendartearen bizi baldintzak hobetzea eta komunitatearen beharrak eta era jasangarrian asetzea izango den.
Junto con este acuerdo nacional por el empleo de calidad, Euskal Herria Bildu se compromete a impulsar un salario mínimo de 1.200 euros, una semana laboral de 35 horas, la aprobación de una ley para regular cláusulas sociales en contratos públicos, de forma que las empresas que quieran contratar con la Administración garanticen condiciones dignas de trabajo a sus trabajadoras y trabajadores, tal como pide Europa. Un marco de relaciones soberano y adaptado a la realidad y los retos de nuestro tejido productivo. Una nueva ley también para redefinir Lanbide, que debe ser de verdad el sistema vasco de empleo, con participación de todos los agentes. Una nueva ley de economía social, una estrategia clara para el desarrollo de habilidades para la economía digital, programas masivos de ayuda a la contratación de jóvenes en sectores emergentes y estratégicos, planes de choque para las personas que llevan años paradas, así como para las comarcas de nuestro país que tienen tasas de paro más elevadas, el refuerzo de planes e inspección de la salud y de las seguridades laborales, porque morirse en el trabajo no puede ser una opción, porque tenemos que acabar con el binomio trabajo y muerte. Industria euskal ekonomiaren traktore izan da urteetan, baina 2008ko krisiaren ondorioz atzera egin du. Eta hori Europako toki askotan gertatu den arren, hemen gertatu zaigu atzerakada hori ez dugula berreskuratu. Horrekin batera, sektore industrialak ia 60.000 langile galdu ditu azken krisitik ona. Eta dagoeneko COVID-19ak sortutako krisia enpresa askoren ate joka dabil, Tubacex, Aernova, ITP, Gamesa, Sener, Alestis eta beste enpresa batzuek kaleratze masiboak iragarri baitituzte. Beraien langilei eta arazoak dituzten langile guztiei elkartasuna erakutsi nahi diegu hemendik, eta euren lanpostuen defentsan arituko garela konpromisoa ere hartzen dut pertsonalki. Orain hasiko dugun legealdiak lehen etapa bat izan behar du krisiari aurre egiteko balio behar duena, haren eragina geldiaraziko duena eta oinarriak jarrituko dituena, bigarren etapa batean euskal industriari laguntzeko eta egitura berritzeko neurriak artikulatzeko. Ahora más que nunca es necesario el liderazgo público, un liderazgo que se exprese a través de la articulación de consensos, el diseño de objetivos estratégicos y la dotación de fondos suficientes para la reactivación primero y la renovación estructural después de nuestro tejido productivo. En este sentido, propongo la adopción con carácter inmediato de una serie de medidas de apoyo financiero a la industria vasca, medidas estructuradas en tres ámbitos. En primer lugar, la liquidez, extenderla hasta los 1.525 millones, extender hasta 1.525 millones la partida habilitada para avalar a las empresas. No podemos permitir que ni una sola empresa viable cierre por falta de liquidez. En segundo lugar, protección y rescate. Proponemos la creación de un protocolo integral de atención a las empresas en crisis, incluyendo la posibilidad de rescate mediante una entrada pública en el capital, creando para ello un fondo dotado con una partida inicial de 200 millones. Y en tercer lugar, una inversión estratégica. Proponemos la activación de un fondo de 325 millones para realizar operaciones de entrada del capital de empresas estratégicas y una cantidad a la que a lo largo de la legislatura se sumarían al menos 650 millones más para totalizar 975 millones de inversión. Helburuak dira industriaren pisua barne produktuaren 128% izatea, 2007an zeuden 250.000 lanpostuak berreskuratzea, ikerketa eta garapenean barne produktu gordinaren 103% inbertitzea eta oro har sektore publikoa politika industrial integral eta berri baten lider izan ez ezik motor ere bihurtzea. Politika berri honek soziala eta parte hartzaile izan behar du, ekologikoa, teknologikoa, herrialdean errotutakoa, eraginkorra eta oso garrantzitsua lurraldearen eta ekoizpenaren aldetik dibertsifikatua. Gaur egun hainbat sektorekiko dugun dependentzia orekatzen joan beharko dugu eta produkzioa diversifikatu zientziari eta teknologiari, energia berriei, industria berdeari ateak zabalduz. Autogintzan, aeronautikan eta beste sektore garrantzitsuetan krisiak gogor kolpatu du. Gure ekonomian estrategikoak diren sektoreen babesa eta etorkizuna bermatuko duen birmoldaketarako estrategiak premiazkoak direla uste dut. Pandemiak erakutsi digu gainera, herri batek ezin dituela
erabat atzerriko industriaren esku utzi oinarri-oinarrizkoak diren ondasunak, ekipamendu medikuak esate baterako edo sendagaiak, eta horretarako ere bideratu beharko direla aleginak. Es preciso una acción decidida, e insistiré una vez más, es imprescindible en ello, para ello invertir en investigación. No solo estamos lejos de Europa, sino que además durante las dos últimas legislaturas el porcentaje de PIB que destinamos a la investigación y el desarrollo han ido retrocediendo mientras se destinaban recursos a la propaganda. En inversión, en investigación y desarrollo estamos por debajo de China y más cerca de España que de Alemania. Y en esta situación creemos que tenemos que dar pasos para revertir lo que tenemos entre manos. Porque una vez más se constata que quienes mejor preparados están para hacer frente a la crisis son quienes más invierten en investigación. En cuatro años debemos avanzar hacia el Club de Países Avanzados, trazando una hoja de ruta compartida para invertir el 3% del PIB en investigación y desarrollo. Ostalaritza, merkataritza, turismoa, milaka enpresa txiki, autonomoak bereziki kaltetu ditu pandemia honek. Negozio txikiak izanik ez dute titular handirik lortzen, baina krisi honetan argi erakutsi dute, duten garrantzia ekonomikoa eta duten garrantzia soziala ere. Eta ageriagoan gelditu dira aurreko urte luzetan egindako politika liberalak, frankizien mesedetan egindakoak, gune komertzial handiak babestuz egin direnak, denak txikiak hiltzen uzten ziren bitartean. Ezin dugu herri bezala munduko enpresa handien sukurtsal izan geurea baztertuz. Sektore hauek, langile eta profesional guztiei argi esan behar diet nik idatutako gobernu batek elituzkela inoiz ahaztuko. Elituzke bazterrean utziko. Neretzat eta nire alderdiarentzat, merkataritza, ostalaritza, autonomoak gure bizitzaren, bizitza sozial eta ekonomikoaren ardatzetako bat direlako. Ikerketa, garapena, aurrera sendo egiteak, gaur egun ordea esan nahi du nahita ezekoa den beste baldintza bat ere kontuan izan behar dugula. Orain arteko eredu ekonomiko berberari bere horretan eusten badiogu, itxurazko oparotasunaren sokak ito egingo gaitu. Eredu honek bere burua mantentzeko natura suntsitzearen beharra du. Gero eta inpaktu eta ingurumen desoreka handiagoak sortuz, eta horri lotuta dauden kostu sozial larriak areagotuz. Euskal Herriko Akademiako ehunka profesionalek ekonomia ekologikoaren aldeko post-COVID manifestoan dioten moduan, ezin dugu ahaztu bizitzen ari garen krisi honek bat egiten duela ingurumena eta jendartearentzat larriak diren beste krisi global batzuekin, hala nola biodibertsitatearen galera azkartuarekin edo klima aldaketarekin, eta konponbiderik gabe jarraitzen duela azken hauek ambizio politiko eskasa tarteko. Eta erronka hauei ez heltzea kalkula ezineko kostua izango lukeen akats estrategikoa litzateke. Erronka zibilizatzaile honi aurre egiteko ingurumen, lurralde plangintza, garraio, azpiegitura, elikadura eta energia politikotan jauzi kualitatiboa eman beharra daukagu. Eta hori egitea dagokigu. Gaurtik hasi eta hamarkada osorako zutabeak egonkortu arte hasi behar dugu lanean. Klima erronkari ezin diogu aurre egin energia eta mugikortasun eredua aldatu gabe. Berriztagarrien edapenean aurrera pausu azkarrak eman gabe. Enpresa handi ertain eta txikien konpromisoa beharrezkoa izango bada ere, administrazio guztien eta herritarren implikazioa guztiz beharrezkoa da. Eta eraldaketa honetan Jaurlaritzaren lidergoa ezinbestekoa da. Jasangarritasun energetikoaren legean adosturikoa betetzen hasiz eta legealdi honetan trantsizio energetiko eta larrialdi klimatikoa uztartzen dituen legea onartu arte. Gure ekoizpen eredua eta iraunkortasuna behingoz uztartuz. Zentzu honetan ezinbestekoa izango da krisi sanitarioak areagotu duen krisi sozioekonomikoaren irteera klimaren erronkarekin, iraunkortasunaren erronkarekin uztartzea. Hau da, krisiaren irteera ekologikoa izan beharko du derrigorrez, iraunkortasunari lotutako enplegu berdea bultzatuz, batik bat energia berriztagarrien edapenari, etxe bizitzen birgaitze energetikoari eta mugikortasun ereduaren aldaketari
lotuak eta ari begira jarriak. Nire konpromisoa da, bai funts propioak, bai Europatik etorri daitezkenak, helburu horietara bideratzeko akordioak egitea. Posible da, administrazioak zuzenean 10.000 enplegu berde sortzea eta ekimen pribatuak beste 20.000 ere sortu ditzake. Izan ere ezin duguna onartu da gure CO2 isuriak munduko eta Europako mailatik gora jarraitzea. Klima konpromisoak paperetatik errealitatera eramateko legealdia da hasten den hau. Ezin dugu hemen porrotik jasan, ez guk, ez eta begira ditugun urrengo belaunaldiek ere. Como tampoco podemos aceptar que nuestra producción de renovables siga a la cola de Europa, que no avancemos en materia de soberanía alimentaria, que continuemos dilapidando millones de euros en proyectos faraónicos de nula utilidad social o que continúe el descontrol en los vertederos, como hemos visto en Zaldívar. Joaquín Beltránen gorpua aurkitzeko atsedenik gabe lanean jarraitu beharko da, eta erantzukizun politikoak argitu eta garbitu egin beharko dira. Zaborra kudeatzeko eredu oso bat zalantzan gelditu da Zaldibarren, eta administrazioaren paper bakarra izan da irabazi pribatu azkarrak albidetzea. Horregatik zabortegiak publiko egiteko prozesu bat abian jartzea da hartzen dudan konpromisoa. Planeta bakarra daukagu, Euskal Herri bakarra daukagu, gure ardura da lurra zaintzea eta dauzkagun baliabideak zuzen eta artez erabiltzea. Eta oinarrizko printzipio bihurtu behar dugu, Europa osoan dagoeneko onartuta dagoena, kutsatzen duenak ordaindu egin behar du. Horregatik, fiskalitate berde progresibo baterantz urrats sendoak ematen hasi beharko du Eusko Jaurlaritzak ere. Izan ere bai ikuspegi ekologikotik, bai oroar ikuspegi sozial eta ekonomikotik derrigorrezkoa dugu herri gisa politika fiskal aurrerakoi bat. Ekonomian, industrian, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan, badaukagu aurrera egiteko ahalmen eta grina. Baina aberastasuna sortzeaz gain ondo banatu behar da. Horrela eutsi ahal izango diegu Euskal Herritarrek dituzten beharrei, horrela izango dugu zerbitzu publiko sendoak izateko eta mantentzeko gaitasuna. Ekonomiak Euskal Jendarte osoaren ongizatea izan behar du helburu eta ez patrika jakin batzuk betetzea. Eta politika fiskal justuago eta aurrerakoiago batekin batera politika finantzario ausart bat eta burujabe bat behar dugu. Krisi egoera honetan diru sarrerak handitu beharko dira eta horretarako gure konpromisoa berehala COVID-tasa berezi bat sortzea da. Larri aldirako errekargu gisa diru gehien irabazten dutenei bakarrik eragingo liekena. Okasun kontuetan gure herriak dituen berezitasunak ikusita nola nahi ere, derrigorrezkoa izango da birplanteamendu ausart eta integral bat egitea gai honi dagokionez. Hain zuzen ere, egoerari aurre egiteko gaur guk lau finantzazio iturri proposatzen ditugu. Lehenengo eta behin, instituzio guztien eta bereziki Jaurlaritzaren aurrekontuak eta gasto ikuspen, aurre ikuspen guztiak berraztertzea eta orraztertzea, ezinbestean egin beharrekoa da, ezinbesteko ez diren zuzkidurak lehentasun esparruetara berbideratzeko. Bikoizketak, lan faraonikoak, soldat altuegiak ezabatu egin behar dira baliabideak lortzeko. Bigarren tokian zorra eskatu behar dugu, gure beharren eta gure ekonomiaren potentzialitatearen arabera, kanpotik mugak ezarri gabe. Behar eta ahal duguna eskatu behar dugu gure jendea atzean ez uzteko. Eta hirugarrenik Europako funtsak edo Europatik etorriko diren funts bereziak. Dagokigun neurrian eskuratzeko beharrean gaude. Ez dugu eskatuko dagokiguna baino gehiago, baino ez dugu eskatuko dagokiguna baino gutxiago. Baliabide hauek hain dira garrantzitsuak, beste euskal indar politikoei eta sektore guztietako eragile ekonomikoei luzatzen diegula funts hauen inguruko herri akordiorako proposamena. Bi norabidetan, alde batetik, Madrilek egingo duen banaketan gure pisu ekonomikoa eta demografikoaren arabera dagokigun kantitatea eman diezaiguten, aitzakiari gabe, eta bestetik, funts horren erabilera era adostu batean lehentasunezko esparru eta inbertsioetara bultzatzeko eta bideratzeko.
Bermatu behar dugu sektore sozial eta ekonomiko zaurgarrienak babestea eta lurralde ikuspuntotik behetik gorako berreraikuntza antolatzea ekonomiaren motorra diren enpresa txiki eta ertainak lehenetsiz eta udalen baliabideak handituz murriztu ordez. Era berean, eskualde ahulenen sustapena, ekonomia soziala eta tokiko garapena lehentasunak izan behar dira. Eta azkenik epe laburreko beharrak erronkak eta eraldak eta estrategikoarekin lerrokatu beharko direla ere aipatu behar da. Eta hor lerrokatzeko digitalizazioa, ikerkuntza, osasuna, industria aurreratua, transizio ekologikoa, berdintasuna, hezkuntza hortzimugan kokatzen ditu. Zerga politikaren berrantolaketa integrala ere mai gainean jartzen dugu, baliabide gehien dauzkatenen ekarpena areagotzeko. COVID tasa aipatu dut, baina COVID tasa esan dudan bezala unean uneko egoerari erantzuteko izango litzateke, baina jarraian beste neurri batzuek izango lituzkeen zerga politikaren berrantolaketa ere premiaz egin beharrekoa dela uste dugu. Sozietate zergaren igoerarekin pertsona fisikoen goiko tipoak igota, aberastasun handien zerga sortuta, merkatalgune handien zerga ezarri eta merkataritza elektronikoaren zergapetzea areagotzeko formula adostuz, lehen aipatu dut fiskalitate berdea, uste dut hemen badaukagula herri bezala guztion artean eta diputazioekin koordinazioan egin beharreko eztabaida sakon bat. Eta derrigorrezkoa da Madrilen baimena eskatzen ibili beharrean kontzertu ekonomikoak albidetzen duen aldebikotasuna sakoneraino jorratzea inkotasunez eta pausuak ematen jarraitzea Espainiarekin dugun harreman finantziaio horretan gero eta burujabeago izan gaitezen. Euskal Herriak ezin dio uko egin ez politika fiskal propio bat izateari, ez politika finantzario propioa izateari. Los retos que afrontamos son sin duda complicados y sin duda también requerirán grandes esfuerzos y que todas y todos pongamos cuanto podamos de nuestra parte. La solidaridad será el gran valor que nos acompañe en esta empresa o fracasaremos. Y en este sentido quiero detenerme en un aspecto crucial para nuestro futuro, la solidaridad intergeneracional, porque en los próximos 10 años, tanto en el sector público como en el privado, se van a terminar su vida laboral la mitad de las trabajadores y trabajadoras de nuestro país. Casi 500.000 de personas se van a retirar de aquí a 2030 y habrá que sustituirles. Pero al mismo tiempo, cada vez hay menos nacimientos en nuestro país. Un reto colosal, un doble reto económico y demográfico que debemos empezar a planificar ya con la creación de una oficina específica en Lehendakaritza que lidere una estrategia nacional pública para garantizar esa solidaridad intergeneracional. Erronka honek inpaktu zuzena izango du administrazio publikoan ere. Europan bataz beste langileen 120 egiten du lan administrazioan, hemen 112. Administrazio publikoak badu enplegua sortzeko gaitasuna eta gaitasun hori erabili egin behar du. Zerbitzu publiko indartsurik ez dugulako izango bestela. Eta ez dugu izango ez da administrazioan erreleboa ongi planifikatzen espalin bada, gaur egungo temporalidade maila zuzentzen espada edo euskalduntze planari behingoz muga epe bat jartzen espazaio. Aurrean dugun erronka demografiko horrek gainera inpaktu zuzena izango du familiei ematen zaizkien laguntzetan, baita ere birpentsatu eta indartu egin beharko delako, eta behingoz politika publikoen erdigunean kokatu behar diren kontziliazio politiketan ere bai, edo eskubidea bermatu eta garatzea oraindik ere betetzeke dauden etxebizitza politiketan ere. Zentzu honetan, Europa mailan ia azken lekuan dagoen gazte emantzipazioari azpimarra berezia egin nahi nioke, benetako bultzada emateko beharra dagoelako eta horretarako erabaki eta neurri irmoak hartzeko konpromisoa hartzen dut orain arte huts egin duten programak gaindituz. Eta zentzu horretan eta bizitza proiektuak egin ahal izan ditzaten gazte horiek baita alokairuaren prezioak mugatzeko legea indarrean jartzeko ere. Inpaktua izango da baita halabeharrez pentsiodunen bizi baldintzetan. Eskumenetan aitzaki hartuz ezin dugu jarraitu milaka gizon, baina batez ere milaka
emakume miseriazkoak diren pentsioak kobratzen edukiz. Euskal Herria Bilduren konpromisoa euskal pentsio sistema publikoa sortzea da, eta zuetako askori eskaini genizuen gure lehen borradore bat Bilboko ituna izena zuena bide horretarantz. Eta hori gauzatu artean gizarte segurantzaren egungo sistemaren garapena eta kudeak eta berehala gure esku izateko neurriak hartzea ere premiazkotzat ikusten dugu. Baina horrek ez du esan nahi Eusko Jaurlaritzak gaur egun dituen eskumenak erabili behar ez dituenik pentsiodunen bizi baldintzako betzeko oraintxe bertatik hasita. Eskumen faltak ezin du aitzakia izan, gutxienez 1.400 euroko pentsioak bermatzeko euskal pentsiodunen mugimenduak Europako gutun sozialaren gomendioz eskatzen duen bezala, astelenean eskatzen duen bezala. Horiek izango dira datozen urteotako politikagintzaren ardatz nagusiak eta horiei heldu behar diegu premiaz. Edukiei eta formei zer egin eta nola egin. Elkarrekin baitoaz biak, eta marko honetan hartzen du benetako indarra politika egiteko modu berri baten beharrak. Elkartasuna ardatz hartuta, beharrezkoa baita gobernantza berri bat. Elkarrizketan, parte hartzean, kooperazioan eta adostasunak lortzeko gaitasunean oinarritutakoa. Ez dugu behar bere buruarekin bakarrik hitz egiten duen gobernua, ez dugu behar herritarrekin eta eragile sozialekin haserre dagoen gobernua, behar dugun gobernuak, behar dugun politikak, herritarrak eta herritarren beharrak izan behar ditu herrigunean. Ulertu behar dugu herritarren zerbitzura gaudela, ez herritarren gainetik, eta herritarren ahotsa izan behar dugu, jasoa behar duela izan gobernuetan, jaso behar duela parlamentu honek eta are gehiago jaso behar duela gurea bezalako sare asoziatibo aberatsa duen herri batean. Honek jarrera aldaketa bat esan nahi du, oinarrian guztion partetik, baina bide konkretuak ere jorratzen hasi gaitezke. Adibidez, informazioaren, gardentasunaren eta parte hartzearen lege bat onartzea, herritarrak jakin behar dute eurek agintzen dutela eta gobernuek obeditu. Ate guztiak itxita mantenduz da harritzekoa, azken hauteskundeetan ikusi dugun bezala gero eta gehiagok paso egitea eta desatxikimenduak handiagoak izatea. Administrazio moderno, profesional eta euskalduna ere derrigorrezkoa da, gauzak beste modu batera egiten hasteko. Inongo itzalgunerik gabea herritarren beistan eta beti argitan lan egingo duena. Murriztu egin beharko dira beraz, adedo egiten diren izendapenak eta horrekin batera, ustelkeriaren kontrako bulego publiko bat eratzea ezinbestekoa da gure ustez. Administrazio euskalduna, euskaraz, hartatua izatea eskubidea delako eta zoritxarrez, administrazioak egunero urratzen dituelako herritarren hezkuntza eskubideak. Euskararen egoera ez da oroar bat ere xamurra, euskalgintzako hartarazi du ez garela aurrera egiten ari eta hizkuntzaz gain euskal kulturaren transmisioan ere atzerakada ikusten ari garela. Eskolaz hitz egin dut apur bat lehenago eta COVID-ak sortu dituen gabeziaz, baina eskolari batetik ezin diegu erru guztia jarri eta beste alde batetik eskolak azken urteetan erakutsi du ez duela erabateko gaitasuna ikasle euskaldunak 16 urterekin erdiesteko edo gauzatzeko. Administrazioak bestalde batetik inoiz ez du amaitzen euskalduntze planekin eta enpresa pribatuek ez dute behar bezala sustatzen. Ambizioa falta izan zaigu, ambizioa eta determinazioa. Determinazioa eta euskara zokoan utzi nahi dutenen aurrean agian ez kokiltzea. Urteak daramatzagu hausnarketa sakonetan, urteak daramatzagu benetan txalogarriak izan diren iniziatiba bultzatuz, eta orain badatozki dudurura edo euskeraldia edo korrika pare bat aipatzeagatik, baina asko zere gehiago dira, herrietan egiten diren ugari asko zere gehiago dira, baina beste zerbait gehiago ere behar da. Lege aldaketa eta legea betearaztea derrigorrezkoa izan behar dira, eta hizkuntza prestigiatzea, eta eredu izatea. Ehunka kazetarik eskatu duten bezala gobernua bera euskalduna izan dadin, banik nik hitza ematen dizuet. Euskarak behar duena da arnasa eta uspoa. Arnasa iztunek eman behar diogu, baina uspoa administrazioaren ardura ere bada. Eta uste dut zentzu horretan urrats tinkoagoak eman behar direla. Kultura eta hizkuntza garrantzitsuak dira, eta kultura hitz egin nahi nuke orain, kultura beharrezkoa eta oinarrizkoa delako. Bizi izan dugun itxialdiaren momenturik gogorrenetan, kultura izan dugu arnaz bide. Artea, musika, literatura, bertsolaritza, antzerkia, dantza, edo zinema gibiltza, kulturaren benetako balioa eta ekarpena zein den gogorarazi digu eta biziarazi digu. Zoritxarrez,
Salbuespenak salbuespen oso baldintza eskasak ditu sektoreak eta oso zaurgarria da krisi egoeraetan. Honek desagertzeko zorian utziko ditu hainbat proiektu eta egitasmo kultural, euskarazkoak direnak lehen lerroan daudelarik. Krisialdi honek urtetan iraun ahal duen amildegia ekarri dezake kultura ekosistemara eta horri aurre egin behar diogu. Eta hori gerta ez dadin kulturak duen izaera estrategikoa aitortu eta kultura ekosistema ordezkatuta egongo den espazioa sortu eta denon artean aztertutako eta adostutako kultura gintzarako urgentziazko plana diseinatu eta abian jarri behar dugu. Kultur esperientziek eta kultur imaginarioek munduan leku bat egiten laguntzen digute, barne mundua elikatzen dute, zentzuaren eraikuntzan laguntzen digute, gure buruaren eraikuntzan laguntzen digute, baita mundua ulertzen ere, trukea sustatzen dute, jolaserako espazioa sortzen dute, arakatzera gonbidatzen gaituzte, eta batez ere komunitate bateko kide garela sentitu arazten digute. Eman dezaiegun beraz, kulturari merezi duen balioa, kulturgileak eta sortzaileak behar ditugu eta zaindu ditzagun haiek ere. Erronka handiak ditugu, behin eta berriro esaten ari naiz hala sinistuta nagoelako, eta erronken mailakoak izan behar du erantzuna. Baina ez dezaiogungo eure buruari tranparik egin, denok garaiak itun eman beharreko erantzuna motz geldituko dela, tresna guziak gure esku ez balima dauzkagu, eta ez dauzkagu. Mundu mailako liga batean jokatu beharra daukagu, baina zeleira irten beharra daukagu, beso bat eta hanka bat lotuta. Eta alegin guztiak egin behar ditugu beraz burujabe izateko. Guk, Euskal Herria Bilduk, nik Euskal Errepublika independente baten alde egiten dugu lan eta egingo dugu lan. Baina batez ere egingo dugu lan, herritarrek hitza eta erabakia izan dezaten, eta haien hitza eta erabakia errespetatua izan dadin. Oinarri demokratiko bat dela uste dugu. Hablaba al principio de mi intervención de la necesidad de una nueva gobernanza, de una nueva cultura política, de nuevas formas de hacer política, porque la crisis del coronavirus ha puesto de manifiesto determinados aspectos que Euskal Herria Bildu ha subrayado ya desde su constitución. La importancia de contar con servicios públicos sólidos, la necesidad de combatir las lamentables condiciones laborales de miles de trabajadoras y trabajadores que son los que han demostrado que son los realmente esenciales para mantener el pulso de este país, la imperiosa obligación de desarrollar políticas feministas, la necesidad de cooperar. En todo el mundo han quedado claras que todas estas cuestiones ocupan ya el centro del debate político. Pero aquí, en Euskal Herria, además, el virus ha dejado de manifiesto cuál es nuestro nivel de autogobierno. Tenemos un autogobierno de quita y pon. Y esta cuestión también debe estar en el centro del debate político, porque es falso que haya un debate social y otro nacional. El debate es único. Hablamos de derechos. Hablamos de derechos de la ciudadanía. No se puede abordar el debate nacional sin plantear cómo queremos construir este país, pero tampoco se puede hablar de derechos sociales obviando que no tenemos capacidad de decidir, que siempre debemos de andar pidiendo permiso. Euskal Herriak bere buruaren jabe izan behar du eta bere esku behar ditu tresna guztiak, politikoak, ekonomikoak, kulturalak, zientifikoak, denak, tresna guztiak. Gernikako estatutuak aspaldi beteta egon behar zuen arren, ditugun egoerei eta erronkei taxuz eta berme handiz heltzeko, ez da jada nahikoa. Beteta ere, ez du balioko. Hemen egin dena da, Espainiak nahi duen arte eta nahi duen moduan kudeatu Eusko Jaurlaritzaren eskumenak. Eta hemen orain ere egia dena, horixe da, Espainiak nahi duen arte eta nahi duen moduan kudeatzen dituela Eusko Jaurlaritzaren eskumenak. Eta hori ikusi dugu argi, eta ezin dugu momentu bakar bat gehiago horrela izan. Bidearen zati bat egina dago, eta Euskal Herria Bilduk gobernutik zein oposiziotik hitza ematen du aleginak eta bi egingo dituela bide hori jorratzen jarraitzeko. Baina iruzurrik egin gabe, inor engainatu gabe. Gure apustua, orain laurte esan nuen bezala, Euskal Herriaren burujabetza eta independentzia da. Eta gero eta gehiago gara, helburu horren aldeko apustua egiten dugunak, hauteskundeen emaitzak ikusi besterik ez dago, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baina baita Nafarroan eta baita Iparraldean ere, horregatik eskertzen diot gaur Euskal Herria Baiko alkateari hemen egotea.
Bitarte horretan, gogora ekarriko dut parlamentu honetako ordezkarien 167ak gutxienez erabakitzeko eskubideren aldeko apustua egin dutela hitzez, behintzat. Eta errepikatuko dut, hitzez, behintzat. Boto emaileen hiru laurdenaren apustua behar luke izan, hori da jaso duena. Nekez, nekez lortu daiteke hain babes zabala beste edozein proposamen politikoren aurrean. Eta legealdi honetan parlamentuak eta gobernuak erantzun bat eman behar diote, luzapen gehiagotan ibili gabe eta errenuntziarik gabe. Berdinetik berdineko harreman bat behar dugu Espainiako estatuarekin, berme guztiak izango dituena, harreman konfederala, Espainiako gobernuak alde bakarrez urratu ez ditzan gure gaitasunak. Kontzertu politiko bat, herritarrek dituzten beharrei erantzun ahal izateko eta haien hitzean eta erabakian oinarritutakoa behar du. Herri honek bere etorkizuna demokratikoki erabakitzeko eskubidea du eta bere hitza errespektatua izan dadin eskubidea du. Aurreko bi legealdietan autogobernu ponentzian lan eginda. Akordio bat ere badugu eta ez da adostasun zabala egorik lortu, baina adostasuna oso zabala da. Orain da unea lege proposamenen ibilbidea has dadin. Une honetan, parlamentu berri honetan, 170ak bat egingo luke, lortu dugun akordio bakar horren inguruan. Errepikatzen dut, errenuntziarik ez badago, ez da izango adostasun handiagorik, ez dagoelako. Horretarako aurreko legealdian jorratu gabeko bidei ekin beharko zaie, eta legealdi honen erdiralderako proposamen bat izan, eta proposamen horrek herritarren babesa jaso behar du. Kontsulta bat egin behar dugu, herritarrek hitza eman dezaten, eta hemen barruan egin dugunaz beraien iritzia eman dezaten. Gobernutik zein oposiziotik esan bezala bide horretarako prest izango gaituzue, baina berriro diot ezordea alferrikako luzapenetan ibiltzeko, guk esaten duguna egiten dugula erakutsiko dugu eta egiten duguna esan. Eta zentzu honetan azken lau urteak argigarriak izan dira Espainiaren gandik zer jaso dezakegun jakiteko eta ikusteko, ezer gutxi. Gernikako estatutua 41 urte gero bete gabe dago, lehen gogoratu dudan bezala, joera zentralizatzailea argia da, pandemiaren kudeaketak argi erakutsi duen moduan, eta azken batean, Espainiaren batasuna beste edozer gauzaren gainetik, baita demokraziaren gainetik ere jartzen dute behin eta berriz. Eta Katalunia izan da horren eredu argiena azken lau urteotan 145-arekin, baina ez 145-arekin bakarrik, Espainiako erregea bera, PSOE eta PP-ren babesaz, Espainiako justizia eta aginte judiziala, indar armatuak eta polizialak, komunikabide gehien-gehienak, enpresa handiak, denek zerbait erakutsi badute argi izan da Espainiako benetako muina estatuaren batasuna dela, eta ez beste ezer. Ez justizia, ez askatasuna, ez demokrazia. 1975ko errestaurazio monarkikoan den oinarria Espainiaren batasuna da. Frankok birak hil aurrean Juan Carlos Borboikoari esan bezala. Espainiar konstituzioan ardi idatzita dagoen bezala. La indisoluble unidad de la nación española. Eta orain, 40 urtez Espainiako monarkia zuritzen aritu ondoren, gezurra goitik behera, etorri zanienean, eta ikusi denean Juan Carlos bera nor izan den, patetikoak gertatzen dira monarkia zuritzen jarraitzeko aleginak. Hitz batean beraz, hau guztia ikusita, utzaren urrengoa da Espainiaren gandik espero daitekena, eta kontrakoa esaten duenak frogatu egin beharko du. Ze politika da gauzak egin eta gerta daitezen bideak bilatzea, eta bideak sortzea. Eta hemen herri bat dago, Europako herri zaharrenetakoa, eta munduko gainerako herri egezelaxe, bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea du. Ez garelako inor baino gehiago, baina ez garelako inor baino gutxiago. Guri dagokigu irtenbideak bilatzea, errealismotik abiatuta zalantzarik gabe, baina bide errealak topatuz benetakoak, ez errealitatetik kanpo daudenak. Eta Espainiaren zain egotea, handik zerbait etorriko delakoan, errealitatetik kanpo egotea da. Ez da errealista, eta paralisira kondenatzen gaitu. Eta geldirik dagoen harriari bezala, geldirik dagoen herriari goroldioa ateratzen zaio, eta gu bizirik gaude. Uste dut, zinez uste dut, ezin dugula aukera alferrik galtzen utzi.
Azkenean, proiektu politiko guztiak benetan egingarriak diren unean lortuko dugu benetako elkarbizitza, inork posizio politiko bentajistarik ez duenean. Eta elkarbizitza zari naiztenez, honetan jarraitu nahi dut. Orain laurte egin nuen diskurtsoan, etaren armagabetze eta Euskal Herriaren desmilitarizazioaren aldeko deia egin nuen. Lehena egina dago, bigarrena ez. Eta konponbidean badago oraindik ere makina bat lan. 10 urte beteko dira datorren urtean haietako akordioetatik eta beste horren beste esan dezakegu akordio hartatik ere bere puntuetatik lehenengoa bakarrik dago beteta eta. Biktimez hitz egin nahi dut. Biktima guztien errespetuaz. Biktima guztien eskubideak errespetaraztea nahi dugu. Konponbidea integrala izan dadin, konponbidea integrala dela sentitu dezaten, egia, justizia eta errekonozimendu guztia jaso dezaten guztiek. Era guztietako, biktimekin egoteko aukera izan dut azken lau urteotan, izan da pribatuan eta izan da publikoan. Eta orain dela utzi eta azkenak izan zirelako, Kalen paperen inguruan piztutako polemikaren inguruan, estatu terrorismoaren biktimekin egoteko aukera izan nuen. Etxipena eta esan izuen hauteskunde kanpainan ere, hitz bat erabili zuten, abandonoa, abandonoa sentitzen zutela. Baina aurrera egiteko grina. Horixe igorri zidaten eta horixe bera egiteko determinazioa hartzen dut nik biktima guztiekin. Eta presoez hitz egin nahi dut. COVID-19-aren kasuen gorakadak berriz ere presoen kolektiboari eta euren senidei eragiten die. Osasun krisiaren gorakadak neurriak behar ditu, baina ez adirazitako zentzuan presoen eta senideen eskubideen kontura berriro ere. COVID-19-aren testu inguruan ematen dira, kartzela salbuespena, urruntzea eta egoera horrek berehalako konponbidea behar du. Presoak euskal kartzeletara ekarri behar dira berehala, euren eskubidea den bezala. Gaixotasuna sufritzen duten presoak, 65tik gorakoak eta kondena betetzea aurrera duten presoi askatasuna eskuratzeko erraztasunak eman behar zaizkie. Gero eta hots gehiago eta irmoagoak eskatzen ari dira euskal presoak berehala Euskal Herrira ekartzea eta are gehiago COVID-19-aren inguruan. Eta COVID-19-aren inguruko egoera marraztu dut, baina aldi berean aldarrikapena egiten dut bestela ere. Baldintza sozialak, baldintza politikoak eta instituzionalak sortzen jarraituko dugu egoera horiek lehenbailen gauzatu ahal izateko. Izan ere, elkarbizitza behin eta berriz aldarrikatzen dugulako. Elkarbizitza, guztiontzako elkarbizitza. Eta elkarbizitza eraikitzeko presoen auziak ere konponduta egon behar duelako. Eraiki dezagun iragana, baino hobea izango den etorkizuna. Euskal Herriko emakume eta gizon guztiei importantzaizkien gai guztietan. En definitiva, lo que les propongo es una apuesta clara por la modernidad, por el futuro, por abrazar ya el siglo XXI con todos los instrumentos necesarios, una nueva forma de hacer política que deje atrás la imposición, el horno y mando, el mirar por encima del hombro, las sospechas de corrupción, el amiguismo, una apuesta por una sociedad de mujeres y hombres con las mismas oportunidades, euskaldun y multilingüe, que asegure condiciones de vida dignas a todos y a todas, sobre todo a quienes más lo necesitan, que les permita desarrollar sus proyectos de vida, afrontar el futuro con ilusión y con esperanza. Una sociedad que aspire a la felicidad, una sociedad en libertad. Este pueblo ha mostrado a lo largo de la historia que es capaz de hacer grandes cosas. Han sido y siguen siendo poderosos los que tratan de empujarnos hacia la resignación y al encogerse de hombros. Los que nos repiten una y otra vez, esto es lo que hay. Yo les digo una cosa, no es cierto y les doy mi palabra de que no nos vamos a resignar. Si esto es lo que hay, la respuesta es cambia. Vamos a cambiarlo, vamos a trabajar para cambiarlo. Horregatik gaur berriz ere duela lau urte bezala, talen egin dudan bezala aldarrikatuko dut gobernu feminista bat, ekologista bat, ezkerreko gobernu bat, politika soziala aurreratuak egiteko gobernu euskaldun bat eta Euskal Herri independiente baterako transizioa, baina lehen esan dudan bezala batez ere Euskal Herriko gizon eta emakumeak beraien etorkizuna erabakitzeko hitza eta erabakia izango dutena. Omenaldi xume bat eginez amaitu nahiko nuke gaurkoa.
Juan Mari Torrealdairi omenaldi xume bat eginez. Lorea Agirre ikertzaile eta irakasleak jakineko zuzendariak esandakoak dira. Torrealdai kontzientzia bat da. Kontzientziarik etzegoen garaitik, kontzientzia modan ez dagoen edo ez omen dagoen garai hauetarako irakaspen bat. Kontzientzia bat kate bati eusteko, lotzeko bezain beste austurak egiteko, berritzeko, berrasmatzeko, garaiari erantzuteko. Kontzientzia bat auzien garrantziaz jabetzeko, egin behar denaren eta egiten ari garenaren garrantziaz ohartzeko. Torrealdai, konpromiso bat da. Erdigune ez ekidistante batetik, gizarte zibilean, euskalgintza bere gainean eta profesionaltasun militantean sustraitzen dena. Torrealdaik aldarrikatu izan du etengabe herri honek herri izaten jarraitzeko erakutsitako indarra, gaitasuna eta konpromisoa. Eta guztion beharra. Izan zirelako gara, esaten zuen. Eta bere bizitzan zutabe izan den beste esaldi bat, ezina, ekinez, egina. Ezin da egin, ezpada ekiten, esaten zuen. Horixe, bera, esan nahi izan dut nik gaur. Izan zirelako gara, eta garelako, ezina, ekinez, egiteko obligazioa dugu. Izan daitezen, ardura osoa daukagulako. Horregatik, eskatzen diot, konfiantza lehendakari izateko legebiltzar honi. Eskerrik asko eta egun on guztiei. Eskerrik asko.